Yufi Podcasta, Iban García eta Maite Azpiazu. ¡Yufi! ¡Bueno, cuadrilla! Vale, ¿qué? Vale, Hemen gaudela cuadrilla. Podcast aiken, bixok, Bai. euskeraz. Euskera, ondo aitaltzako, ondo ikustalea, Wow. ondo aitaltzate guri sentitzen momentu hauetan. Ode posa, Iban. Ez que banakin, hau, ametza hau kumplingo zala. Bai, zertzan, zure ametza. Hau. Bai, benera ametza izan da beti, hola, jende itzekie, vamos, erakustie, eta vamos, eta disfrutatzie. Ba, bueno, hemen gaude disfrutatzeko, Yufi Podcastien cuadrilla. Hau hasi besteik ez talakoen, Que ni nere Yufi, bitu noa jau da. Betu noa Qué jaudan. fuerte. Arren dixo Yufi izena podcastai. Beste izenik ezin zurako Izena uki. izan, Iban, Yufi, felicidad. Ba, Yufi da postazune. Yufi da energixe. Retoriko. Bai. Bai, Positibotasune. totala. Eta gu azken finean amasemiek asko jitek etorri gaona, da pentsau dugu, bueno, ingo dugu gure podcasta, ba gure gaixatik hitzeteko, porque hemen itzengo dugu ama, danetik. Bai, temas variados. Bai, danetik. Mundiala, bai. Ez da amistaba bezala. Hori da. Egun baten, ba, esparrago pixke jarriko aixo. Bai, Urrengo baten, atune. azeitunek, atune. Alkatxofak. Alkatxofake arkitortzei baitare. Pisket binagri ere batzuten jarriko show. Ze gure Un aceite modena. modenazko olixue. Limoie. Bueno, eta gaur hasiko gea, gai bastante potente da, bai, sakon batekin esango dugu, Bai, a ver. ze ukitzen ditugu batek gai honen inguruen bastante diskusixo. Bai, ez que ez dakit seguru segai dan. Ja, hartu zat. Zintzan, horrebeste gai itzen dikeu. Ze gai da? Ba, hotxe zango izut. A ver. Lehenko gaixe da, kuadrilla adi. A ver. Lehenko gaixe, maitasuna. Ostras. No, Me encanta. Bai, gustatzatzu? Bai, asko, ez que asko deitzitiko, asuntu, ez que vamos, gaur egun balorian galduintzako itzorri. Bai. Galduintzako, zier, No, ere, eta eskerrak eman, EITB podcasti baita ere hemen gaudelako. Eta ikozaten entzuten hau EITB podcasten, plataforma guztitan, exitoa segurau. Guau, que bueno. Bialdu zuen lagundan nahi baita ere hau WhatsAppetik eta, Es que berda, es que maitasune zer Esan da. behar du baita ere gaur ukiko duela gurekin hemen, momentu baten, maitasunatik hitzeteko, Zein. Mikel Pérez. Ostra, mutil guapo hori. Guau, que pasada lotzie. Lotzien. Guau, es que da guapo exagerau, Lehen esan dixoten amai Mikel Pérezekin eukiberk nula gaur dei bat, esan du, guapo gixe. Bai, guapo gixe. Neri guapo asko gustatzatxik, baina honez mutil guapokin, eta bueno, azkenin ez nula akabau. Bueno, mutil guapokin akabau nu, baina ez oso guapokin ere gizona. Bueno. Ez talako oso guapo. Dicho, Agustín. Cuidado con la perfección. Nerviosa jarri da Mikel Pérez sartu berdalako gaur gure podcastien estrenatzeko. Bai, posa mandik, Gero hitzengo dugu. Bini galako guapo, horre, guaparekin euteko, bentsi. Karo, guapo beti jartzeke, baina gaur sobre todo gure podcastan estrenu bedalako. Baina, bet, Maitasune. hori, barrotekin izen berdu maitasuna, guapurie alde batea lagauko deu, baina beti fijatzekea mutil guapokin, ez dakit zeba, hori zetea ba, Hori zetea ba, Ba, betxu Hori bi, markie. ena izela fijatzen oso mutil guapukin normalin, Osa, Ni bai. ze jende normale gustatzen zagon jendie, neri etzat Ez, gustatzen. Neri gustatzen zat, bai guapo izetie, atraktibo izetie, eukitzie zeo hor pitxirri jartzen zaituna, Bai. baina eukitzie baita ere barruko trasfondo hori. Hombre, importanti, berazun garbixe, hombre, freskotasune, hombre, a ver. Eta noiz kontuz. izen zan ama, zure Kontuz. lehenengo aldixe, zantzen una, bihotza, momentu hontan aizat, Hori da, bari, petxotik arten berrin. Ezatazten, amairu urtekin klub juvenileko eskursizio batea jute ginen, klub juvenil, amairu Da. urtekin. Hori Eta zantzea. Autobuseko parada hartan gelditze ginen, azpitin sartu zen mutil bat, ostras! Osea, nik sentiu nuen lehenengo enamoramentue. Benetan, Bai, azpegiarra, Azpikiarra zan, da, institutua zinitzen azpikire, Chica. mutil hori ikusteatik. ke bajonazo. Osea, bai, jo, beharekin honitzen, Azpegiarra. konsigunu beharekin otie, físicamente me encantó, baina barroteken zan una mierda. Ez que azpegiarrak esate be, eta nik uste momentu hontan badala momentu be, Una mierda. hau konfirmatzeko. Azpegiarrak, Quiero no puedo cook, quiero y no puedo, ez die fiatzekuk. Gu asko jarra gea. Eixe. Esan berra dago, ez die fiatzekuk Ja, azpegiarra. hala da. Beti dauke hor arrotasun puntu hori. Bai. Ez dago zerra kontra azpegiarra. Azpikiarra, bigote eta audixe, izen. Osea, izen berde, Bai. Osea, Nik esan berdet, ni enamorau. zerarekin, Uste tenez lehen izen enamorau. jolin, Iban, que pena, Iban, favore. Hori zin lehiku zuzan, Iban. Ez que ez dakiz zer dan, Ja, horretik horrekin nazio hondi, zer ni izo. soltero de oro. Que Baina nik pasada. atxotan beti zatete, ni bakarrik gaino ondo nao. Ba, baina Porque zu- gero pentsatzet, ni pareja bat eukitzeko enao preparaute, porque ez dakit pertsona bat zaintzen. Ja, Ni un poco naiz- egocentrista, ¿no, Iban? No Un poco egocentrista, egocentrista. no te pases. Un poquitín. Ni naiz Isket. nere bola gustatzako jutie pertsona bat. Azken aldi honetan gaina, esan behar dugu, karo,
pixkat, entre comillas, ezagune, Eran buru lehele matxein berdu. Bai. Badaki hori, Baina- egocentrismo, pixke berda. ezagune naizenetik, entre comillas, Bai. gutxi xo ligatzet. Ja, pentsatze baiet. Ez Txika, hori, eri porque- jendik ez du sinisten, ez du entenditzen, baina nik entenditzen hori zen nahi duzan. Pena bada, Desastre. Ja, eske pentsatze bezala gama alta, Iban. Eta orduan jendik errespetu hartzeu, trateu, horrek ez du nahiko nerekin. O al revés. Osea, ez O- ze pasatzean. Gero nik ez dakit baki diferentziatzen noiz daun pertsona bat hor. Hori Nahi da. duan benetan erekin egon, O pentsatzeula diruatik, o dirua, familiatik, pentsatzeu zehala beratza jendik. Bai, benetan, jendik ez, enez aberatza. jendik hori pentsatzeu. Nire Ez. zate ebe, jotzuko zu haudi, 8, 9, Gutxika. zate beneri. Ez, nire doke mobil ustel bat. Bai, ni dauketun Seat Ibiza. Hori da, ez De segunda mano gainea esango nuke. Hombre. Matik amor kristonan. Eta dauzke ja, 12 urteko txilastea ber jubilatzea lan. Bueno, asuntu Enamoramiento, Iban. Gero, Vamos al grano. polimaitasuneatik egiga baita hemen dauket kontaute. Polimaitasune? Bai, Da poli, bai. asko. Jende askok enamoratu zaudela? Ez que, nik uste dut polimaitasune beti dudoko izan diku zer dan. Polimaitasune, bai, en plan pareja bat duño gexo. Osea, Bai. no? Batea eon loiken, baina enamoratzeke. Ez, hori da, hori besta asunto bada. En plan, polimaitasune, en plan, pertsona bat baino gehiagorekin, hori da. Eon, Batea, batea. Zu onko zineke? Ni, Ni ez. ez. Du definidet, Du definidet, ¿cómo estoy? Nik ezingo nuke, batekin ezin dut, imagina, Nik irukin. emenetzi urtekin azin nintzen Agustinekin, de honekin beharekin zeitzete. Txika, Tristida, nik askotan galdetzen. Baina hori ala da, baina eske gure burun ez da zartzen beste olakoik, eta nik separau nitzeken gonere gizunatiken. Eske hori netza da un trauma total. Total. Osea, total, ezingo nuke. Pues azarratze zeate egunero, Azarrau asko, baino separau Etxea, baino ez du pentsatzen, Iban. ez, Ez da, zu etzala enamorau, favorez, Iban. Kien ez dela enamora? Hala, zitea ba, ez? Eskuri pixket. Baina gero nahi bat joz, gezki, nik ez dut funtzionatzen baitasunien. Ez ez dut funtzionatzen, beti ligatzen, ligau asko iket. Hori esan berra duken, ligau iket. Eta gero, ez tezu zeitzen Baina relazio ez tezu Ez zeitzen. que aspertu itzen naiz. Berdinekin, Bai. urrungo bestin beharrekin, gazen playere, gazen mendire, gazen beti Aspertu beharrekin, itzen naiz. Utziko izu kontatzen. Oh. Nik aplikazioetatik asko ligatzen. Instagrametik. Beste bat, ligatzeko. Beste bat. Orduan, betxun match. Bai, Eta venga. orduan gazte zeizketan, da zazuzu, ze ondo dijoen asuntue. Ni enamoratzen naiz, enamorau ez, baina ilusionau askarrekin naiz. Bai, Esatet, fizikamente plaf, ni ja nere etorkizune pertsona horrekin ikustet. Ze ondo, jazta. Bai, Horrekin bai. biziko naiz, horrekin ukiko jo semalabak, horrekin ningot ere. Inteso planifikazio da naia, emozio Bai, totalakin. zan de, ze ondo. Egote zeun baten, Eo iguale honez. aitza konsegitzen, eoti, ez tezu konsegi eoti beharekin. Ez que aspertu itzen naiz. Fizikamente, hombre, eske, ganxatu ez zaure, Iban, aplikazioa, zuri grabida, Iban. No grabe aplikazio, no Ganxatu engatxaute. zaure, netza, bai, erratxa doko zute, venga, aukeria. Zu nola ligatzen zenun leheno. Ni fizikamente, plaf, fizikamente. Behin batian loiolan. Bai, danzan da, hola, berbenatan da, hola, bai, Behin holako, batian hola. loiolan eta Taxi eskauta, hola, baina, hobeto da, Iban. Eta azkeneko asuntu honen ingurun, Venga, esatea pertsonak inoiz ez ziela euneko eun heterosexualak. Hau da. heterosexuala zen edu zan, mutilen eski Bai, mutilekin. zure sexu ezberdineko nik ala pertsonik. pentsatzen, nik jasoan itzen, probako nuko neska batekin. Bai, Bai. Ke bien, oye. Ni probau nun neskakin, baina no me... Jo, en ez ziten. sueños, amezetan, inun amez, neska batekin. Bai, Eskiller batekin gainare. Asko txerra. Chica, abrete un poco al mundo. Hala da, enelo etzatzen, bai, bete oso guztua nintzen, bai. Aita oinatiar, oso guztu hortzinen. Bai. A ber ba, zure Baina, no, igual, bai. urtekin, de repente. Ez, baina ez. Ez que orduan, a ber, ez que zazartzen hori burun, baina niri oin jaixo banitzen, hombre, ya me gustaría, oin jaixo banitzen. Ez que gizarte asko aldau da. Berandu jaixo banitzen, jolin, bai. Gizarte asko aldau da Bai, zure bai, asko, epokatik asko, gaur asko, egun asko, arte. asko. Vale. Eta oin, ama, pasauko gea beste ataltxo batea. Zeatal. Nervioso nao. Bai? Bai, porque hemen programa bakoitzien eukiko dugu podcast bakoitzien, bueno, gonbidatu bat, Anda! gaixen ederra, inguruen hori test da. bat itxeko. Bai, galdera batzuk eta hola, pertsona famosuek. Bai, eta gaur esan dugu gaukeula Mikel Pérez, eta emango zeu paso Ostras! Celebrity Test atalai. Mikel Pérez, guau! Celebrity Test! Bueno, hementxe gaude ja Celebrity Testen kuadrilla, gure lehenengo gonbidatukin. Mikel, Mikel. guapísimo, Pérez Artola. Ole! Mikel, ze moru! Kaixo. Nivelazo. Bueno, ni bizkat esan berra duket, esan. Justo hemen harrapatu idazutela, bidai bat iten, eta peaje batian geratu nezuekin hitzeiteko. Ai, privilegia usgea orduen, eh? Sí, la porra, Ez quejatuko, hori da. Aizuta, noazu ez ba, zu de viaje? Kosta Oso brava. importantia galdera hoi, ze ez dakit, ze dena eguraldian arabera. Atzondu nintzen mapa Anda. behira, eta leku guztitan txarra iteu,
Ordu, hemos ido tirando. Ta, a ver nago zen. A ver nun bukatzeko. Euskixen bile. Osea, zuzea euski Zalie. gustatzen zatzu. Bai, oso garrantzitsua da, Zenota. noski baiet. Bai. Aizu, eta galdera bat, zertzu ez bakarrik furgonetan eo acompañado? Acompañado, noski. Claro, es que gaur egea gure podcastien maitasunen inguruen. Hori da, el amor. El amor. Orduen ingo izugu test bat, test azkar bat, ze karo, zu... Ufa, batekin baino gixekin igual jongoa hori, eh? Ez dakigu. Neska mutile, a ver, zezo. Oie, Mikel? ezin dezute jakin. Eze ba, Jesus. Inorrek ez daki, de hecho, jendeak asko esateu, asko esaten Sí, nautea, cierto. mutila ditudan gustoko edo neskak, la gente Ya. habla y habla, baina nadie sabe, entonces tampoco vamos a dejar el misterio. Vale. Ja, misterio, Misterio. Antzematizunik, Noski, si total, la gente va a hablar igual. Bai. Cuidado! Misto de sabores. Vale, testakin hasiko gara, Mikel. Azteko, esango zenuke maitasunan inguruen asko dakizula, Mikel? Bueno. Ba, pixka bat da, dakit, bai. Oso pertsona sentimentala da, eta jende relazio bastante geuki ditu, eta orduan, bueno, ba, pixka bat dakit. Bai, nik antzeman dizut oin izan dako galdera horren kontestazizun, bai, hartu dikozula, ez du maten, baino neska batzuko bat, mutil batzuk laga indizuela. Bai, Zuri. hartu dikozula pena fuerte batzuk. Bai, estás dolido. Exacto. Estás dolido. Maite, Bai. has acertado, Bai. de pleno, me han hecho... Ez nun pentsatzen, holako zinenik, ez nun pentsatzen. Baino, antzeman dizut, mindute zaudela asko gainare, bitu? Bueno, baino, Oso ondo. Oso ondo, gustatzen zat, bai. osea, orduan zuk esango zenuke asko ligatzezula, asko ligau izen dezula, Baino... ligoiezea. Ba, gustoko, eta, bueno, pixkatin du deno bezala, gutxi gora bera. Zein da bai, zure bai. ligatzeko taktika honena, Mikel? Porque nik nola ez zeten bate ligatzen berde zure gomendixo bat. Bada ordue, Ba, bitu, Bada, taktika honena da, noski baiet, pixkat interesantia nahi berda, ez? No se puede enseñar todas las cartas a la primera. Pixkat interesantia nahi, begirada pare bat bota, eta gero sinceroa izan, eta gauzak aurpegira esan, pam, de golpe. Eta lehen zentiu zio ze behareatiken, lehen zentiu inberdezu zio ze mutila areatiko, neska areatiken. Iban, lehen zentiu zio, ze espalin batzu sentitzen inorrekin txiko, majo, no sé. Nik asko ligatzen, Mikel, aplikaziotan. Ojo. Zuk aplikazioak eta bintziko zu ligatzeko. Hori da. Pues, egia esan ez. Ahí está, hori zaten iso nike, eske pantailatik ezin da ligau. Vamos, Iban. Aurpegira, alba da. Hori da, frente a frente. Hori da. Vale. De frente, hay que ir de frente, Iban. Hay que ir de frente. De frente. Eta zuk polimaitasuna nola damakizu? Osea, alde, kontra... Joder, alde noski baiez, baina egia esan ez de probatu, oso politia iruditzen hau, baina ez de probatu haindik agian zakit, preparatu hango nintzen, hori probatu Hori eta da, eske nik hori pentsatzet, Gauza asko ditut Iban. haindik probatzeko, Iban. Por ejemplo, Pues denetik, lehen osan dizutena, a ber, ni hain arte neskak inandunaz, beti, eta neska ditu guztoko, dudik gabe. Beño, ireki jana, no te puedo decir que de ese agua no beberé, en kasu honetan, Claro. de ese pito no chuparé, no te puedo decir. Hori da. aizu, Hala da. ba, nervioso jarri naiz. Abixau nundi ertetzean juergan, por si de repente egun ematen koinziditze badeu izetea ba. Vale, Ondo dago, vale, Pantailatik pantalla igual hay flechazo. cuidao. Flechazo. Eta ja, azkeneko galdera, zein izen da, toki arraruena nun indezun zehola bastante berue, esango dugu. Joder, qué galdera, ona. Horre beste toki? Leku publikoak izan pila gustatu izan zaizkit, Ta orain dela gutxi onduit nintzen hitz egiten, galdera berdina intziaren, eta hauxe esan hon, nahi kuriosuna iruditzen hau. Izan da Madriden, Retiroko parkian, parketan, bakizu ez, itxasontzi txiki horietan, Anda! hor, ne pareja, pareja nekan, Madriden ondu nintzenian bizitzen, eta hor sartu ginen, gauza hasi zen berotzen, pixkanaka, jertxe Ja. bakarrik gainean, eta hola, beste batzu bere barkitakin onduan, eta hola, txokatzen, eta hola, eta etzen ezer Taka. ikusten, osea, oso ingen un Claro, porque... diskreto, Diskreto. baina, ostra,
Ondo. Ez que hori diskretamente hileike, Ni eskiatzen, Bai, ez duzu hori da. pentsako eskiatzen. Eskiatzen. Eskiatzen ez, barkau. Apartamento baten, gaudela, hoi behatzuten lo. Osea, aldemeni beste batzuk, eta nire gizonakin nahi esentero. Vale, ya está. Oye, Ya está. guapo. Uste nen, eskiatzen esan duzunean, que lo habías hecho en algún telesilla. Eso me Claro, lo nik hori pentsaudet. Ba, eskiatzen, nijuna baino gamintzan hoien, baina kuartu hartan zaun jende asko lo, Teñor izan entero nire gizonakin. Ta azkeneko galderioen bai. Lehengo aldixe noiz izen zan, Mikel, ta nola? Ba, dena bezala egia esan. Bueno, dena, gehiena bezala. 16 urtekin, eta eana, para quitar las vergüenzas, bakizu edaiekin, el típico polvo gaizki botata. Baina Ja. etxien o taberna baten? Normala. Taberna baten o etxien? Kalin. Etxian. Txien bai, oxe. Ez que nik taberna baten inun. Normala. Hola, que guai. Kumun baten, Baite. Maltan, ingles batekin. Imaginao. Qué guai, qué Dale, experiencia. vale. Internacional, Jakin inberda betire. Por concepto. Bueno, ba, Mikel, fuerte. honekin eta honengan, Hori da. eskerrik asko, estrenau duzu gure podcasta, zea privilegio bat. Maravilla. Ona, espero, zensuratu behar ez izatia, Zendik nolan gauzagatik. Ke ba, ez. Bueno, Bueno, eskerrik asko, Mikel, musu potolo bat. Hori da. Agur, agur, Musu, Mikel. eskerrik asko. Agur. Bueno, esan berda duken nervioso garen naizela, ama. Mikelek nintzen da hori. Bai, Ni uste nu nervioso gareko nintzela, baina gero ikusi dut olako mutil, Frankue. naturala. Frankue, nu pentsatzen, Uste nu zala un poco cantamañanas. bai, zer da Bai. kantamañanas, porque nire... Cantamañanas, a ver, cantamañanas en cada puerto un amor, Bai, un poco así, biltzeana, neska guapan atzetiken, da gero, venga, aquí te pillo, aquí te mato. Ni olakue naiz. Ni Ba, kanta- oso gizki, txure behiei, ban, osea, Baina zileno esan dizu, ni a naiz de ver, relación fija, ni naiz, oso gizki. ba, erten juergan, Desastre, Iban, asentau, y lo que toque, Pufa, por favor, Johan. Acabo de su, gizki, ze ba. Niretza bai, subidón y bajón. O sea, emociones para arriba, eta gero emociones para abajo. O sea, personarekin nola sartzeze hoien, ez palimazo ezer sentitzen. Ez zan hori. Ingezan dezetitzetela, baina nire sentimenduk die azkarrak. Jo, que desastre. Bueno, Qué zer egingo dugu maitasunen ingurun azketan. Hori da txarrak, ansiedadie, normala. Claro. Normala, ansiedadie ukitzi, Zuk ze gomenditxo mateizun hori maitasunin ama, claro. nire ama Equilibrio, a ver, equilibrio. Lelen, enamorau, o sea, benetan al 200% imposibilidad. Porque hori zaile da, enamoratzie, totala. Baina, bueno, zoze senti berdezu, hola, zoze espeziala senti berdezu. Eta gero ia denporikin, ba, bueno, gustu hautezea, baina zoze feeling espezial bat senti berdezu, zoze espeziala, bestela ezin duzu personarekin, jun, osea, hori alperriko da, ez palimazu sentitzen, hori, ja, alperrik. izan. Vale. Eta hori sentiu arte zeu berzai? Bezu kruzaute? Nik ala inu, ni nintzen ibiltzen, probatzen, sin sentimiento. Ni behin ez. Mutil batek akordatzen ez, gaztetan esan zin, azteko beharekin, de esan iso nire laun bati. Aziko anaiz mutil horrekin, esan zin nire launek. Gustaz altzatzu maite. Gustau, no, hortaz ez hasi. Y no empecé, enitzen Zein da hasi. mundun gexen amaike ezun pertsonia? Maite, Bai. maite, zu. Ai, ze politxe. Bueno, aita, amendik besarkada bat, Eta nire alaba. Oin, ezan berda duket? Gaztan zein maite duzu gixena, inortaz? Ni, Beak zein maiteko izate. zua gixena. Ez, Ama, bai, nik uste ez. ama dala. Bueno, izen laike. Laba te burrek nahi eta laba. Ez, Iban? Baina, karo, gero A ver. maite gauzoa da. Kasun klase asko da, Claro, ni maite zuri ama bezala, gero igual Hori maite, da. momentuz beste inorrez ez maite, porque ez dago beste inorre maitetzeko. hori da, Aiatzean arte. hori da. De repente aiatzean in. Ez que eso profunduzia, Iban, ez que da eskutulako Oin, sentimentu nik aldixek, zeo Iban. ze lortzetan nien aidet izatie. Bai da, verdadero, ni bezalako- maravilloso. Utzizu itzitzen. Maravilloso. Ni bezalako irikixe. Ez izatia itxixe. Irikixe, planak improvisatzekuna, egun baten jutea lotoki batea, urrengo egunin beste toki batea, Ez que... extrovertido. Baina hori ez da kompaginatzen ikustet. Bila berduzu persona bat, igual diferenti eban, para compenetración, nik Bueno. ustet ala dela, porque nire gizona da zer isue, zozo xamarra,
Eta ni nahi simpatikiet, alegri. Eta mendiken nahi du baki mezua biali Ojo. gure entzuliei eta ikusliei. Ja. Lehen osan deuna, bizketa hasi gehitzeke, baina moztu indeu. Maitasune librie da, askie da. Zu maitelaik ezu pertsona bat, independientemente, Del mutile sexo, honeskie izen. hori da, Zuk hori izan eixe mutile da. eta mutil bat guztu, tranquilamente. Ze, baite, karo, gu ez zigean, sobre todo zu, ez izinen epokatan oso Bai. diferenti esan. Bai, hori ala da, Ez bai, da bai, hon, bai, hain bai. irikite gaur egun bezala, oindiken lan asko daula joko. Hori da, Nire, baino... ni ezin itzen egaraxeke, bueno, ondi diferenti ezien, baina ja bastante irikixo zegoen. Bai, Eta gaur egun bai. ja bastante irikixo dago, baina ondi lan asko dago jeko. Bai. Orduan, hau nola igual gazte askoketa entzungo ben, zuek libre izen beti nahi dezuena maintezeko. Bai. Mutilen eskien, mutile, lo que sea. Bueno, eta oin ja que zu bastante suelta zauden da, zu baita ere maitasunien beste konsejo matiko zuen, Bai. jungo gea, Beste... bai, beste atal batea jungo gea kuadrilla. Eta hurrengo atala da Maiteren kontsultorioa. Ostras, estako nez, adivina maravillosa. Maitaren kontsultorioa. Wow! Maiteren kontsultorioa. Karo, zuk asko dakizu maitasunen inguruen, asko dakizu asunto hauen inguruen, orduen, hemen iriki deu Euskal Herri guztixentzat kontsultorio, bueno, debaldekue gainea, debaldekue. Hombre, importantie, bai. Zuek etxetiken alimazute biali zuen kontsultak, bialurak etxe zuten ere Instagramea, abildua IBN Garzia, biali audio bidez, zuen kontsultak. Daukezutela drama amoroso bat, daukezutela momozte zutela zuen parejiekin. Bueno, zuek hori bidali. da, ni bruji naiz, bruja piruja, osea, antzematet beleixe personin sentimentu benetako dien oiztien. Eta Maitek erantzun goitudana podcast kontan. Gaur dauzkeu bi. Bai, nire gaztenak nire atiken eskondu zan tipo horrekin, Bai, Gaina erten dixo redondo. Futuro prometedor. Redondo erten dixo, redondo. Bueno, lehena daukeu. Julen Durangotik, adi. A ver. A ber. Haupa, Maite, zer moduz, Julenaz Durangotik. Gauzatzu bet. Kontu da, nik beti legetako erabiltzen dotazela aplikazioak. Baina ez dut, oinarte, gaur arte behintzat ez dut ez lortu. Kontu da, pasan astean hasi nintzela neska bategaz berbaiten Instagrametik, eta urrengo astean lortu dutela beragaz zita bat, kafe bat hartuko dugu. Baina, ni aplikazioetatik oso ausartanaz, baina gero pertsonan oso lotzatia. Horren ez dakit blokeatuko bana zen, edo ez dakit zeren inguruan aloten beragaz berbain, edo zelan hasi konbertsazioa. Lagunduko ez da sumez ez? Claro, es que pantailatik ibiltzezatenak itzeikien, horrek ez dauke, claro, motza zeate pixkeen dik ustete, motzak, Insultatzeke. es que pantailatik egon berdezu geixo personakin, bueno, claro, hor pantailatik ezautu du, gero arpiz ontzea itzeikien, konfiantza pixket hartu berdezu zeru burukin, eta konfiantza zuzun zeru burukin, jungozea jendikin, relazionazioan hobeto. Lehen zeru burue, balorau. Eta gero, poliki personakin, relazionau, baina ia zure balorazioekin. Habenik aldauko Es nuke, que pantaili peligroso barkau da. Maiten kontsultorioan sartzie, baina aldauko nuke igual, kafen zita hori, kafetei baten izen berrien, igual, juntzaik ez taberna batea, zerbezatxo batekin. Gai la cosa cambia. Gintoni bat. Gintoni bat gexegi. Ez, baina ez da hori, baina muti hori antzematea, bai, ez que pantailie, baina, claro, pantailekin relazioa berda. Baina oin berdu aurrez aurre, Ja, eta ezin doa, gizki, ez? Baina, ui. Nik ingo nuke zerbeza batekin. Hor gasuntu aldau ja. Nik Eta ez dut eguerdixen gau zetz. berriena kabealdea gehau. Zegero igual gaba luzetu laik ez dute. Abixau lagun bati, Bai. eukitzeko hor trampa bezala, karo, ez da lemazatzu gustatzen pertsona hori, trampa bezala euki, eta bialu WhatsAppa pertsona horri pakete jame, zu juteko zita hortatik, porque imagina guetzazula gustatzen. Aldeteko. Claro, orduan ezan lagunei, otzein, orduan lagune gotzik egizu, Baina, ez dako zu trampaik berdet. ibili berrik iban, ez, esan behar ditzu zu, a ber, baina antzeman ikia beire beraute, gustatzen no ez, osea, beharek azpertu hau zabaldute, ezen kasoik, haren konversazioei, Bai, ez da. osea, antzeman ikia, osea, pufa, olako batzuk, pufa. Baina hori ezin ditzozu arpeire, emakumea pufa, puf. Baina, ezin ditzozu, otzinen dibe telefonotik, gezurretan ez da behin ibili ber, beti egixe. Baina, bueno, gezur bat justifikautu dalima dago, inlaikezu. Kasu hontan, justifikaute dago. Junei dezula hortik, pues txika, en vez de decirle aurpeire, eta gustatzen nolako ezean, bintzat bestea modu batean. Disimulun. Eta gero ja gostinen. Gu ez gaude gostinen alde. Ni ez. Gostinen kontra. Ez. Mobiletiken beti, Erantzun. kontestau, erantzun, galdere favorez da mesedez. Naiz da esan etzetz, baina erantzun. Importante. Gostinez. Importante. Bueno, venga. bigarrengo audioa jongo gea, Hori azkena. da, venga. Hemen, betu, hau gertuti dator, olatz, azpekitik, epa Anda, olatz. bitxu. A ber, Olatz. Jufi. A ver. Kaixo Maite, atzaldeon olatz naiz azpeititik idazte izut.
Behitu gauzetxo bat, aurreko astin, bueno, egile da ja aspalditik mutilekin epoka txarrai naizela pasatzen eta oso gorrai da izeten egile esan da epoka hau, eta bueno, aurreko astin erabaki genuen hitzeitie. Eta adostu genuen bilon hartin, hemendik aurrea beti alkarri egile esango geniola, eta ez genuela ezerre iskutauko. Bueno, hori komentau, eta bateak tipuk esatez dit, azkenengo parrandan neska batekin adarra jarri zizkitela. Osa, ni gali honetan flipauta maite. Baina zaizu favorez, ni zeletxe imerretan hori aituta ero. Desastre, niri ja, baten adarra jotzen malziezkitzu, baten, ni ja geixo nuke ibiliko tipo horrekin. Ni ez nik ez dizo markatzen adarra, ez, ya lo siento. Ni hortan oso zean naiz, ez, peligroso, laga eta jazta. Baina igual, claro, imagina golatzek sentitzula bere mutilen ganako bastanteko erlazixo. Profundue, baina alperrik. Bai, sakona eta ondo lotuteko. Junda esela desenamoratzen, porque tipo horrekin ezer ez dauka, niretzaten. Igual, emalek iso beste aukera bat baino, ja, pixkeneka, fusionatzen juteko barkagatasunekin. Juteko lagatzen pixkeneka. Desegun zera da dauke ben, olatzek, zauke ben. nik uste gazti matezun. Da, izerla hori da, claro. Gazte. Ja, tolako Aspeki tabernak sana guztinen ongo zanan da, derrepente katapumba beste batekin. Ja, nik hori ez. Nire mutili pixket pintzen izko nadarra, baina plan tonto. Baina, bueno, plan morreotek nintzen pasatzen, morreo bateatik barkaloik. Morreo bat, bai. Hori kuernoki pintzi alda. Hombre. Morreue? Bai. Nire ustez bai, nik ez dut nituki, Nire morreo itzaten dutzen. Ez, Ez, mira, ze moderna nahi zen. Buf, una cosa. Morreue. Es chica, modernísima, ¿estás? No me parece. ¿No te parece morreue? No me parece a mí morreue. Bueno, lagunarteko morreo bat izen leike. No? Bai. Pues ya está. Lagunarteko morreo bat ez, baina bueno, ya está. Asuntue, hause. Hause izten dela, kuadrilla, maiteren kontsultorioa. Lehenengo eune, Intente de una podcast euskeraz. Bai, osea, eta konsultorio hau momentu zitxingo dauko gorau, audixo bidez bialulek ez dutela. Nire Instagramea abildua IBN Garzia, o bestela, EITB podcastare bialdut. Bai, eta nik kontestako txuguk atope, Bai. Asko ez bialdu, porque ez dugu demora asko erantzutako danak, baina bueno, bialdu. Alegingo deu. Ba, kuadrilla! Bueno... Ja, akabau deu. Bukatu dugu! Zederki guztan ongea, Bai, maravilla, nik enkantau intzan, disfrutau indet. Asko iriki gea baite, ondo pasau deu. Bai, natural. Etxeko saloien bezala. Bai, konfianza guztixekin, bai, gudak iundanakin, da... Jazta, hori tratatzea, Bai, ezan berda dauku baite, espero deu inorre etxetiken ez azarratzie, ezan dion gauzekin, gara gu hamen irikigea barrolpasunekin. Mikele ze majo, oso Mikel majo, Majo, gero baite jendiek idazteko. Idaztie jendiek guri Instagramea baite, pues, ze gai deatin edo ze gurbitzekie, audixu biali baite maiteen konsultorioa, eta bueno, ITB podcasten amantxa astero ongo gehala, Yufi podcastien, cariño. Bai. Dano guztua ongo gea, familia babezela, konfiantzia ondixekin, eta danok, benetan barrotiken zenditzen esaten. Yufi family-xe. Punto, Yufi, maravilla. Yufi family-xe, haunditzen, pixkanaka. Ez que familietan zartzeana, ez que bizikoak posi, Iban. Beti posi. Nola da Yufi? Beti posi. Esan Yufi? Yufi! Ai, bueno, mendatzen ez etxio asuntue. Motzaintzaku. Aitu betu. Luzetu imerdeu aurrengoako, oso motzaintzaku eta. Bai. Masi mejor. Bai, urrena ordu bete, 5 ordu.